Lekeition emango diogu hasiera gaurko saioari, izan ere duela hilabete batzuk, hango zinema itxi behar zutela kontatu genizuen hemen, diru arazoak tarteko, herritarrei esker, pelikulak ematen jarraituko dute denek elkarrekin, udalaren laguntzaz, beti ere, aurrera segitzeko behar beste dirua lortu baitute. Lagunok, Zinema Paradiso pelikulako Toto eta Alfredo protagonistak alegia zinearekiko maitasunaren adierazle nagusietan bihurtzen dira. Lekitxon antzeko zerbait pasatu da. Talde txiki batek itxita zegoen zinea berriro irekitzea lortu du. Zorionak. Eskerrik asko. Kostaniko izan da, baina azkenean merezi izan dau. Biri ez da motxa izan, gogortxua izan da atzanen orduan zankadia txikitsu batzuk eukiduz, baina talde lanian hartotxu konpondu duz dana. Zer da kontua eta Legitxoko zinema saleen elkarteak abian jarri ban bazkideak lortzeko kanpaina. Bai, arantxeta. Gure aldetik lehenengo gota bat eskertu birduena da Legitxoko erantzuna. Eurari esker proiektu honek aurre urten dau. Eta holan gitxik asun zirin, horize sosizuak itxen, 513 sosizo lortu bezan, da hortik aurrera dana askanin argizak ikusi da bela. Zer bultzatu zintuen horrela 100 euro guztera eta bazkide itera? Bueno, ikusi nebalako, bihar izan eguala, eta, daukagune kultura gitxia mantenduen bizala. Zuzeu ere bazkide inzara? Bai, nire bazkide egin. Eta zea etxegin jasa inzala ba? Nitortu nintzen azte buru, zinera tortu nintzen, eta, klaro, de repente, Lekitxon ezegotia zinean nintzako zen, faena bat. Egin behar ondarrura, edo Gernikara, kotxe hartu biozu, eta torregaitik egin ban. Esaten zinean pixka ligatu edo etxezala? Ligi guretzako beti geizki ondozak. Gure denporan dana zuan pekatua. Zirririk ezin egin eskateleari ezin. Zinea jute zin ligatzen asko. David, azkenean zer da kontua eta zuok ere ibili zinen hemen proiektore honen funtzionamendua ikesten. Zertarako? Bati bat, geure ardura nagosi izango dalako pelikulak geuk proiektatzea. Lan voluntarizua da, orduan, 3 bat lagunen artean, makina hau ikasi behar dugu funtzionamentua, gero hain kasartzerik egon ez da zen. 50.000 euroko balizue dauko makina honek, Bai. Eta azkenien, bazkidien kuota horrekin ordainduta. Hori da, eta udaletxin laguntza majo bateaz. Azkenean, udalak lokala utzi die eta 23.000 euro eman dizkie. Legitxon orduan badao dirotxue bai, ez da? Zupadak isu ondo Lekitxon beti diru ondana. Hile bakoitzien zenbat pelikula etorriko dira Legitxora? Gure kalkulun arabera izango dira 4 pelikula helduentzako eta 2 umientzako. Lehen kudeatzean enpresiak esan getxu, diru gehien ataraten zen pelikulak zirina umienak. Bai, Bai. Guraso guztia, toz, Claro, eta aparte umiak. Gentiak benetan futbolaz disfrutan nahi badau, futbola bizi nahi badau, futbol zelaira doia. Pelotiaz bizi nahi badau, frontora doia. Benetan ziniaz disfrutan nahi badau, eta ziniak bizi luzia eukida izela nahi badabe, zinera etorri behar da. Ezin ziteken beste modu batera izan, Lekitxoko zinearen aro berri honen lehenengo pelikula, 8 apellidos baskos. Ez dago gauzan direk esan biharrik. Ikusi ez zuen guztiok, Lekitxoko zinea zabalik daukazue, eta guk esku zabalik hartuko zaitxugu. Lekitxotik, Xavier, David eta Irurok Euskal Herria zuzenean.